Zaiten zaigu xori bat beltza dela ratia. Naizta gezurra izan betiko natenko den gorotan. Mina ordea senda gaiariko berena izan leike. Gaizki egon barik, inoiz ezin baitan giego. Deusede irakasten ez duen irakasle baten antzera egon behar zenuen. Ez dago zabortegirik zure eskutitzak xiatu ondotik botatzeko. Baina beti ikasi jendu. Noizbait nonbait, noizbait gaur